Oianetik badoaz. Kaixo artistak! Ongi etorri, dantzatekara! Abestionen pausoak guztion artean ikasiko ditugu. Aste honetan, animaliak izeneko abestia dugu protagonista. Eta bertan, Oier Sanjurjo eta Asier Riesgo futbolariek abestu eta dantzatzen dute. Bai, oroitu, basoa eta oiana animalien etxea da. Beraz, ez bota zaborrik eta kontuz zuteekin. Bestela, animaliek ihes egin beharko dute. Bai, ekin lanari. Lehenengo pausua, oianetik badoaz, animaliak. Eta nolakoa dira? Handiak eta txikiak? Animaliak. Oianetik badoaz. Animaliak. Handiak eta txikiak. Animaliak. Oianetik badoaz. Animaliak. Handiak eta txikiak. Animaliak. Lehenengo animalia. Pista. Piztuki. Narrastia denez, arrastaka dabil. Sugea. Sugea arrastaka dabil. Sugea arrastaka dabil. Suge arrastaka dabil. Suge arrastaka dabil. Suge arrastaka dabil. Ea ba, bigarren animali. Hegaztia da, eta gorriskare bai. Txantxangorria. Txantxangorria egandoa. Txantxangorria egandoa. Txantxangorria egandoa. Txantxangorria egandoa. Txantxangorria egandoa. Urrengo animalia. Pista. Oso mantxo biltzen da, eta etxetxo badauka. Badki. Barraskioa. Barraskioa, moteldoa. Barraskioa, moteldoa. Barraskioa moteldoa. Barraskioa moteldoa. Barraskioa moteldoa. Azken animali. Nafarroan asko ditugu. Letaginak ditu, korrika eta saltoka biltzen da. Zein da? Basurdea! Basurdea saltoka dabil. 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 Eskerrik asko eta gora Euskara! Izan zoriontsu! Animaliak.